Oso importantea da gaudena egiten, zen nik uste dut hemetik aurrera mundua biratzen ari da teknologia arlo honetan. Garatzen ari garena oso importante ikusten dut ere, baina gertatzen dena da beti bezala oso konektibitate txarra daukagunez, beti daukagu arazoak horrekin. Nik uste dut beharko genukela batez ere banda zabala gehiago, ordenagailu gehiago garatzeko proiektu hau. Beharko dugu ADSL eta Wi-Fi on bat institutu osoan, konektibitaterako. Eta horrekin batera, atxean etorri beharko da, tabletak, edo berdin dit, edo Chromebookak, irakasleentzako eta ikasleentzako.